Kaixo, egunon guztiok eta ongi etorriak berriro ere hitzaldi ziklo berri honetara. Gogoratzen zarete, hemen gaude zientziaz eta teknologiaz berbetan, eta kasu honetan izango da, 2024ko udazkeneko jardunaldiak izango dira, eta ostean, hurrengo urtean edukiko ditugu udaberrikoak. Dakizuten bezala, saiatzen gera beti, bere arloan aditua diren ikerlariak eta irakasleak ekartzen, eta baita ere divulgazioan ere bai esperientzia nahikoa dutenak. Eta ikusi genuen, gure inguruan, badauzkagula ikerlari mota bat, eta interesgarria izango zitekeela beraiek egiten dutena, edo beraiek izatea hitzaldi emaileak. Eta hauek dira ikerbaskeak. Eta horregatik eskatu nion, eta horregatik eskerrak ematen diot Mikele Modugnori, hemen dagoenari, berak egin duen lanagatik, hainbat ikerlari ikerbask ekartzeko. Eta lehendabizikoa izango duguna, izango da Julen Ibañez. Julen Ibañez izango da lehendabiziko hitzaldia emango duena, baina kontatuko dizuet azkenean ziklo honetan ze hitzaldiak izango ditugun, badakizkizute baino azkenean bazegoen bat jakingabea zena, eta esango du gaur daukaguna partikula edo uina materialen barrura begirada bat, eukiko dugu hilabete honen azkeneko egunean Climate Physics, Models as Early Warning Systems of the Climate Crisis, eta hau izango da gaineraz persona berezi bat ekarriko duguna, Fronteras del Conocimiento sariaren irabazle bat, azkeneko sariaren irabazle bat izango da, ekarriko duguna, eta klima aldaketari buruz hitz egingo dugu, eta sistema meteorologi buruz. Gero eukiko dugu, azaroaren 6ean, la historia del lactato hau ezenekiten, clave en el conocimiento del metabolismo celular en la salud y en la enfermedad. Eta horretarako ekarriko dugu California Universityko George Brooks ikerlaria eta irakaslea. Eta azaroren 20ean eukiko dugu beste hitzaldi bat, ikerbaske batek eman da, los vigilantes del genoma, descifrando los mecanismos de estabilidad genética y su implicación en la patología humana. Eta 27an, hilabete berean, materiales activos, revolucionando el mundo de los sensores y actuadores. Eta azkenekoa, udazkeneko azkenekoa izango da matemáticas musicales, la historia de la ecuación de ondas. Baita ere danak izenburu oso erakargarria dituztenak, eta hasiko gora lehendabiziko hitzaldiarekin. Eta lehendabiziko hitzaldirako aurkeztuko dut Julen Ibañez doktorea, izan ere, zientzia eta teknologia fakultate honetan, ez dakinik gradua lizentziatu egintzena, duela hainbat urte, eta horren ostean doktorezare bai jaso zuen hemen, eta Jülicheko zentrura, ikerketa zentrura joan egin zen, Alemanera, doktorego osteko ikerketa egiteko. Eta horren ostoren, etorri zan Euskal Herrira, berriro ere, Maria Slodowska Curie beka baten bitartez. Eta horren ostean, egin zuena izan zen, eta proposamen berezi batzuk, lan ederrak egin zituen, eta momentu honetan Ikerbask Asoziete ikerlaria da, Donostiako materialen fisika zentroan. Eta bertan, optika ez linealaren alorreko ikerketa talde bat zuzentzen ari da, eta nik esango nuken gehiago zuzendu bainago zuzendu eta eraiki ere bai, esango nuke zeren berak jaso du sari oso garrantzitsu bat. Europatik eman diote IRC grant bat, 1.100.000 euroko saria, ikerketa bat eraikitzeko zertarako. Proiektua da Photon Now, eta berak eta ikusi da, gure zelula fotovoltaikoa direla eta badagoela efektu oso berezi bat. Apartako efektu bat dagoela. Eta adibidez gaur egun erabiltzen dira zelula fotovoltaiko arruntetan, siliziona adibidez gertatzen ez dena. Eta horrek aurrerapen ikaragarriak ekarriko lituzke eguzki zeluletan. Eta orduan bere proiektua da baztertzen ikusten ze materialak izan daitezken aproposenak
efektu hori efektu hori erabili ahal izateko praktikan, ez? Horregatik, txalo bat eskatzen dut berarentzako, eta gora igotzea eskatzen diot Julenik, partikula edo uina materialen barrura begirada bat aker dezan. Eskerrik asko, Fernando, invitazioagatik. Placer bada hemen egotea, Fernandok esan duen bezala nik ere hemen ikasi nun, ni lehen hor beste aldean egoen, eta gaur tokatzen zait alde honetan egotea, orduan pixkat hitz egin nahi nizuen nola bukatu dudan nik hemen. Hoi bai, hasi baino lehenago, nahiko nuke galderaren bat balin baduzu edo zein momentutan altxa besoa eta ikusiko zaituzte eta momentuan galdetu dezakezu nahi baduzue bukaerara iritsi gabe. Hori, gaur ni hemen nago, eta hemen nago nik uste, zeren segurazki zuek bezala, txikian itzenen da instituto hone bai, gustatzen zitzaizkidan asko zientziako galdera potoloak, ez? Eta tema potoloak, adibidez evoluzioa, evoluzioaren teorioa, Big Banga, nola sortu zen unibertsoa, Einstein nola ez, erlatibitatea, argia, eta bar. Eta tema guzti hauen barruan, bazegoen bat, beti atentzioa deitzen zidana besten gainetik, eta hori zen partikula edo uina. Batzutan erortzen zen ere eskutan mekanika kuantikoko divulgazioko liburu bat, eta esaten zuen partikulak eta gu ginala aldi berean bai partikula eta baita uina ere. Eta nik hori ez nuen ulertzen, nola izan daiteke bi gauzak aldi berean, ezta? Eta horregatik sartu nintzen fisika ikastera. Sartu nintzen 2005 urtean, esan du Fernandok, lizentziatua izan nintzen, eta 2005 urtea da Einsteinen Annus Mirabilisaren 100. urte urrena. Einsteinen 1905 egin zituen bere ekarpen oso handiak, eta 100. urte urrena ospatu zen justo nik karrerazten nintzenen. Eta lortu dut interneten, urte hartako Bilboko ekintzen deskripzioa, urte hartakoa, Bilbon egiten ziren ekintza ezberdinena. Bide batez, ezagutzen duzue argazkikoa? Bai, ezta? Aktore bada. Ez naiz horren zarra. Hau, Penelope Cruza. Baina, bueno, enuen Penelope Cruzi buruz hitz egin nahi, beste hemen dagoen gauza honi buruz baizik. Bide barrietan, egin ziren jornada batzuk hori, Einsteinen legatuaren ondorioz, eta bi hizlari zeuden, Pedro Miguel Etxenike eta Agustín Sánchez Lavega. Neri tokatu zitzaidan lehenengo txarlara jutea, eta ez naiz asko gogoratzen, ze ja 20 urte pasa dira, baina gauza bat, bai gogoratzen dut, bukaeran esan zuena, Pedro Miguel Etxenike ezagutzen ez dezunentzako, oso fizikari ospetsua izan da, hemen inguruan, materialen fizikaren inguruan, batez ere Donostin, adibidez nik lan egiten dudan zentroaren sorkuntzan eta baita DIPC-an rol oso handia izan du, eta berari asko gustatzen zaio materiaren fizika kondensatua. Baina esaten zuen berak hitzaldi asko ematen ditu, baina bukaeran beti galdetzen zioten unibertsoari buruz, partikula elementalei buruz, eta berak esaten zuen, baina materialetan ere badaude horrelako kontzeptu fundamentalak eta are gehiago neurtzeko eta tratatzeko askoz ere errazagoak eta askoz ere bisualagoa dira. Eta pixka kabreatzen zela ez ziotelako materialei buruz galdetzen. Orduan, gaur nik pasan nahi dizudan ideiare da, materialak interesgarriak direla ere oinarrizko ikuspuntutikan, eta horren adibide bat emateko erakutsi nahi nizuen bideo bat. Bideo hau ez dut nik egin, hau IBM-ko ikerlariek egin dute, Andreas Heinrichek zuzendutako talde batean, eta ikusten dezuenez, atomoen inguruko bideo bat da. Gai izan ziren, IBM-ko ikerlari hauek, duela 10 urte, banan-bana, karbono monoksidoko molekula batzuk kobrearen gainean ezarrita zeudenak, bai ikusi eta bai banan-bana mugitzeko, horrela eraiki zen hemengo bideo hau, frames frame, irudiak hartzen juntziren, eta gai izan ziren bideo txiki hau egiteko. Bideo honek irabazi du Guinness rekord bat,
da munduko bideo txikiena. Zeren atomoak, dakizuen bezala, oso txikiak dira. Eta zentzu batean, harrigarria da horrelako zehaztasuna eduki daitekela gaur egun manipulatzeko horren txikiak, benetan horren txikiak diren gauzak zuek pentsa, irudi hauek egiteko banan jun behar dutela, hartzen, mugitzen, orain saltoka dabil, bide batez, bideoak izena du A Boy and His Atom, eta orain eskupilotan arituko da pixka bat. Hala, goraka doa. Eta propaganda instituzional pixka bat. Bideoa polita da, baina agian zuetako batzuk ohartuko zineten, polita izateaz gain, badaudela efektu berezi batzuk hemen ikusten direnak. Takit, fijatu zareten, hauek dira atomoak, partikulak, baina fijatu zareten nola atomoen inguruan beti dauden horrelako oszilazio antzeko batzuk uinen oso antzekoak direnak. Baina, zuek pentsa, hemen hau ez da laku batean dagoen atomoa, hemen azpian material bat dago, hau da, kobrezko gainazal gogor bat dago, eta hala ere, horrelako uinak ikusten dira. Zergatik? Izatez, hau da, kobrezko elektroien uin izaeraren manifestazio bat. Eta hau pixkat gehiago aztertu nahiko nuke, baina hortarako, eta oraindik ez dizut esan, uste dut planteatu behar dugula nola egin zuten bideo hau, nola ikus dezakete atomo bat eta manipulatu, zer? Orduan hor, badago galdera kontzeptual bada, jumar gara pentsatzera zer dan ikustea. Gu badakigu ilunetan ez dugula ikusten, hau da guk argia piztu behar dugu orokorrean objektu bat ikusteko, ezta? Ikustearen akzio hori da, adibidez, eguzkitik datorren argiak joko du ikusi nahi dugun objektuan, sagar gorri bat kasu hontan, argi hau dago, argi txuria deitzen zaio eguzkiko argiari, kolore guztiez osatuta dago, uin luzera ezberdinetako osagaiak dauzka, eta gero, objektu bakoitzak islatuko du kolore jakin bat, kasu hontan sagarra gorria denez, gorria islatzen du, eta hori da gero gure begira datorrena, eta gero gure begiak badaki hori interpretatzen, eta esaten du, bueno, hor sagar gorri badago. Eta hemen garrantzitsua da ohartzea, sagarra bera ez da gehiegi enteratzen argia piztuta dagoen, edo ez, argiak ez du gehiegi aldatzen, sagarra ez da mugitzen argia piztuta dagoelako, edo ez, sagarra oso handia da argiarekin konparatuta. Baina ze pasatzen da atomo bat daukagunean. Berdin pentsatu dezakegu atomoa ikusi dezakegula? Ez, hori oso zaila da, zeren funtsean, badago difrakzioa limitea deitzen den kontzeptu bat, eta horrek esan nahi du, erlazionatzen du argiaren uin luzeera ikusi nahi dugun objektuaren tamainarekin. Eta zentzu batean atomoak eta elektroiak txikiegiak dira argiarekin ondo ikusi ahal izateko mikroskopio arrunt baten bidez. Da, zentzu batean argia baldarregia da atomoak ikusteko. Pentsatu dezakezue mus partida botatzen ari zaretela kafetegian, nola botako zenuten mus partida hori guante batekin ez zenukete oso ondo jokatuko bai. Seguro, igual momenturen batean hartu dezakezue tanto bat edo kartak ikutzeko gai zarete, baina ez duzue ondo egingo, ez duzue era ordenatuan egingo. Pixka bat antzeko zerbait pasatzen da hemen. Zatez, aurreko bideoa mikroskopio guztiz ezberdin batekin egin zen, ez du argiarekin funtzionatzen, baizik eta elektroiekin, beraiekin. Deitzen da Scanning Tunneling Microscope, eta hemen dago bere funtsa. Erabiltzen du mekanika kuantikoko tunel efektua, deritzon efektu bat, eta bertan, mikroskopioa da basikamente punta bat, atomo batean bukatzen den punta bat, mugitzen di joana. Eta bertatik, tunel efektuaren bitartez, elektroiak pasatzen ditu, korronte baten bitartez, atomoaren inguruan. Hemen klabea da, tunel efektu hau oso sensiblea dela distantziarekiko, hau da, atomoa eta puntaren distantziarekiko. Beraz, gai da jakiteko zenbat elektroi iristen zaizkion kontatuz,
atomorik dagoen edo ez. Orduan, altura oso zehazki neurtu dezake, eta era hortan egin ditzake horrelako mapa bidimensionalak esanez non dagoen atomo bat eta non ez. Imaginatu dezakezuen bezala, atomoak ez bakarrik ikusi, baizik eta nahi eran manipulatzeak hainbat bide irekitzen ditu aplikazioetan. Bat oso garrantzitsua da memoria magnetikoena eta datuen gordeketarena. Azkenean, pentsatu dezakezue zuen ordenagailuetan dagoen memoria magnetikoak horiek bitekin funtzionatzen dute. Zerikusia dauka materialaren momentu magnetikoarekin, basikamente momentu magnetikoak gora apuntatzen badu hori da bit bat bai, eta bera apuntatzen badu bit bat ez. Eta horrela, gero irakur eta idatzi daitezke informazioa. Gauza da, zenbat eta eremu txikiagoan gorde bit magnetiko hori, ordun eta informazio gehiago ukiko duzu eremu jakin batean. Gai izan dira, arlo hontan, bit magnetiko bat gordetzeko atomo bakar batean. Imaginatu dezakezuen ez, horrek ahalbidetuko luke informazio asko gordetzen zuen iPadetan adibidez, uste dut, hau benetan estabilizatuz lortuko balitz, gorde ditzakezue ahalko zireken munduko pelikula guztiak iPad bakar batean. Zeren informazio densitatea oso altua litzateke kasu honetan. Nik arlo hontan, Fernandok esan duen, Alemanian lan egin izan duen, baita gero hona etorri nintzenean, Asier Eguren irakaslearekin tesi bat gidatu genuen, Aritz Garaik egin zuen tesia arlo hontan, eta hemen oso garrantzitsua da momentu magnetiko hauen estabilidadea, eta Aritzen tesian aztertu zuen nola sustratoaren vibrazioek afektatzen duten estabilidade hau. Zeren nahi dugu ahalik eta denbora gehien bit magnetiko hau norabide berean egotea. Baina fisikaz haratago ere pentsatu dezakezue atomoak manipulatzeko gai izateak milak aplikazio ditzake, bat adibidez hau uste dut dela DNA-aren mapeoetan eta orokorrean medikuntzan gai izatea atomoz atomo gauzak aldatzeak ere ate asko ireki ditzakela. Orduan ikusi ditugu aplikazioak, orain ulertzen dugu pixka bat nola egin zuten bideo hau, baina jakin nahiko genuke orain nola interpretatu uhin hauek, eta albada ere nola aurresan ze materialetan ematen dira, zeinetan ez, non dira handiagoak. Eta hori egiteko teoria behar dugu, eta teoria zentzu honetan da mekanika kuantikoa. Eta mekaniko kuantikoan lege nagusia da Schrödingerren ekuazioa, badakizue, Schrödingerrena da katuaren historia, katua bizia eta hila dagoela aldi berean. Gauza da, kasu honetan ez daukagula katu bat, daukagu material bat, eta material batetan partikula asko daude. Orden untako partikulak dauzkagu, eta printzipioz, partikula guztiek daukate elkarrekintza bata bestearekin. Oain, esan didate liburu hau eta ustut orain seria dela, oso modan jarri dela, eta izan du The Three Body Problem. Three Body Problem, hiru gorputzeko problema, zaila da ebazteko analitikoki, paperean arkatzarekin, imaginatu partikula kopuru hau ebatzi beharko bagenu, ezinezkoa da. Zorionez, badaukagu problema errazteko erabat, eta hau da, materialen propietate intrinsekoak erabiltzea. Materialak, definizioz, badaukate nolabaiteko orden bat beraien barruan. Hau da, beraien egiturak badauka simetria jakin bat, periodikoak dira espazioko hiru dimentsiotan. Adibide hontan, imaginatu dezakezue, hemen dagoen kubo urdin hau, hiru norabidetan errepikatuz, eratuko genuke materiala. Beraz, simetriaz, kubo hau eta gainontzekoak berdinak dira. Eta hortaz, nahikoa da, kubo hontan pasatzen dana aztertzea, jakiteko beste kuboetan ze pasako dan, zeren simetriaz berdinak dira. Simetria kontzeptua oso indartsua da fizikan. Arlo hontan, estandarra den teoria den izena da Density Functional Theory.
Walter Kohn eta bere lankidek garatu zuten 1975 urtearen inguruan, eta Walter Kohnek irabazi zuen Nobel saria 1988 urtean. Uste dut hau dela daukadan ekuazio bakarra, eta ez naiz asko sartuko. Teoria honen funtsa da, normalean mekanika kuantikoan aldagai nagusia da partikulen uhin funtzioa, baina erakutsi zuten Kohn eta bere lankideek dentsitatearen menpe berriratz zitekela problema, dentsitatea izatez da uhin funtzioaren karratua, eta horrek ahalbidetzen zuen kalkulo numerikoekin batera problema asko erraztea eta kalkulagarria izatea. Hau da, teoria etzen oso erabilgarria batek eskuz ebatzi behar balima zituen ekuazioak, baina konbinatuz ordenagailuek ematen duten kapazitateekin ekuazioak numerikoki ebazteko oso arrakastatsua izan zen. Honen froga onko grafikoan daukagu, hau da, DFT-rekin erlazionatuta dauden argitalpen zientifikoak urteen menpe. Ikus dezakezue, 80. hamarkadan 100 batzuk zeudela, eta batez ere 80. hamarkadatik aurrera guztiz igo zen. Eta hau oso erlazionatuta dago ordenagailuek orduztik eukiduten garapenarekin eta konputazio boterea asko igo da urte horietatik. Horrela, ulertu dezakezu ere, zergatik tardatu zuten 30 urte Nobel saria ematen Walter Kohni. Ikusi zutenean, honek kriston arrakasta dauka. Eta izatez, uste dut, grafiko honek ondo erakusten duela ze garrantzitsua dan toki egokian eta une egokian egotea. Hau da, zuk egingo bazenu DFT lan bat hemen, ez du jende askok erabiliko. Justo hemen harrapatzen badezu, seguraski ondoren datozen gehienek kontuan eukiko dute zure lana eta ondo zaude. Ja, hemen egiten badituzu lanak, zaila da besteen inguruan destakatzea edo. Orduan, hori noizbait ere ikusten duzu zuen burua aukeratu beharrean ze gaitara joango naiz, ez dago gaizki horrelako ejerzizio bat egitea, arlo hau non dago eta hasieran harrapatzen dudan eta ez bukaeran. Honekin, ez bakarrik lan kopurua, baizik eta aztertu zitezken sistemen konplexutasuna ere igo zen. Hasieran, 80. hamarkadan, karbono material simple bat simulatu altzen eta propietatea kalkulatu, gerora molekulen arraiak gero eta konplexu hauek deskribatzea posible izan zen, ordenagailuak aurrera zijoaztelako eta zenbakizko metodoak aurrera zijoaztelako. Eta ja, 2010 hamarkadan, inkluso solido amorfoak horren beste periodizitate eta simetria ez duten materialak aztertzeko kapaz gara. Oso ondo. Honekin bueltatu gaitezke azkenekoz hasierako irudira eta saiatu gaitezke ulertzen uhin kontzeptu hau teoriaren bitartez. Ben, grafiko bat jarri dizuet, bi gauza daude hemen erakutsita. Neurketa eksperimentalak, hemen zirkulo urdinaz, eta DFT kalkuluak. Hemen neurtzen dana da, bi molekulen artean, ez da zehazki sistema honetan, baizik eta sistema magnetiko batean, baina nola ze elkarrekintza daukaten bi molekula ezberdinek, ze elkarrekintza magnetiko daukaten. Hau neurtu daiteke eksperimentuz eta simulatu daiteke ikusi berri dugun teorianen bitartez. Eta ikusten duzue, adostasuna nahiko ona dela. Kontuan izan behar da, hemen neurtzen ari garen kantitate hau oso sentikorra dela, izatez txikia da, milielektronvolten ordenekoa, hau eskala honetan txikia da, eta izatez, astu zait esatea, hemen X ardatza da distantzia, molekula batetik besterako distantzia. Orduan, ikusten dute ea nola aldatzen den elkarrekintza hau.
Ikus dezakezue, distantzia jakin baterako ere neurketek batzutan gauza ezberdinak ematen dituztela. Eta honek erakusten du ze zaila dan neurketa bat ondo egiten eta errepikagarria izaten. Askotan orientazioagatik eta ez du exactamente balio berbera ematen. Eta hala ere, ikusten duzue, askotan gainean daudela bi puntuak, ezta? Horrek esan nahi du, teoria oso prediktiboa dela eta kuantitatiboa. Esan dezakegu ze balio eukiko duten horrelako elkarrekintzek eta argi uzten du uin izaera hori jatorrian partikulantzikoa dela, oso balio handia dauzkala, baina gerora pixkanaka urruntzen dihoazenan beraka doala eta da partikularen uin izaeraren manifestazio bat. Teoriak daukan gauza hona da, oso zabala dela eta sistema ezberdinak aztertu daitezkela. Eta horrelako efektu interesgarriak materialetan hainbat tokitan ematen dira. Adibidez, balio du grafenoko propietateak aztertzeko, nola hor partikula erlatibisten antzeko dispersio daukaten, edo oso efektu arraroak supereroankortasuna bezala, baita prozesu fotovoltaikoak Fernandok aipatu duen bezala. Orduan, txarlaren bigarren zatian nahiko nuke Fernandok aipatu duen fotonau proiektuari buruz hitz egin, baina uste dut momentu hona dela galderarik balin baduzue orain artekoari buruz galdetzeko. Baten batek. Dan argi zegoen. Oso ondo, baina. Urrengoan, ez deitu eta horrela laguntzen dira zuen Schrödingerren ekuazioa bazten. Orduan, markatu. Markatu? Supereroalea da, galdera ona, batzutan pentsatzen dut danok ezagutzen ditugula, baina ez. Supereroale bat da, bat ere resistentziarik ez daukan material bat. Baina bat ere esaten dudanean da zero. Oda, zuk korrontea pasako bazenu, litzateke bat ere normalean, metal batean, korrontea pasatzen dugunean, badaude galerak, energia galerak, erresistentzia jakin bat badauka. Supereroalek ez daukate hori, baina da oso materiaren egoera oso berezi bat, eta gaur egungo materia kondentsatuaren bilatzen den erronka hundienetako bat da, supereroaleak giro temperaturan eukitzea. Pentsatu dezakezu, batere energiari galtzen ez baduzu energia barraiatzen duzunean, asko aurreztu dezakezula. Horregatik dauzkagu tensio altuko kableak. Tensio altua sartzen zaie, elektrizidadea barraiatzean, aldik eta energia gutxien galtzeko, zen resistentzia jeizten da, tensio altua bada. Kable horiek supereroalez eginda egongo balira, ez zenuke batere energiarik galduko. Gauza da, efektu hau gaur egun soilik neurtu da oso temperatura bajuetan. Baina, benetan, 200 gradu 0 azpitik. Helburua da, aurkitzea material bat, zeina supereroalea den, baina giro temperaturan erabili ahal izateko. Giro temperaturako supereroalea. Oraingoz ez daukago inongo aleaziorik, ez materialik betetzen dana, orduan, posible da. Baina esango nuke, gero eta gehiago hurbiltzen ari garela arlo puntu hortara. Hori galdera ona da, zeren ikerkuntzan beti da posible buruan daukazun gauza hau ez existitzea. Besterik? Lehen erakutsi duzun grafikoan. Grafikoa? Bai. Hau, supongo, tunel efektuarekin egin da hola. Baina, hau, aldezu berriro esplikatu mesedez. Bai. Hau atomo bakarra da edo bi atomo, ez dut ondo lortu. Bai. Hau da, hemen esperimentu egin zutenean zeuzkaten bi atomo gainazala batean jarrita.
bi atomoiek magnetikoak dira, badute momentu magnetiko bat, eta neurtzen dana da, beraien tekniken bitartez, ze nolako elkarrekintza daukaten bi atomek. Zuk pentsatu dezakezu bi atomak oso urruti egongo balira, ez dira enteratuko atomoa, beste atomoa existitzen denik, beraz elkarrekintza zero izango da. Horregatik, distantzia handietan elkarrekintza zero da. Oso hurbil badaude elkarrekintza handia izango da. Eta neurtzen dena da erdiko espazio hauetan, eta distantzia hauetan, nola ze konportamentu daukan elkarrekintza honek, eta ikusten da uhin antzeko bat, berakadi joan uhin bat baten forma daukana. Eta bai DFT kalkuloez, bai ereduen bitartez, ulertu daiteken gauza bada, kontuan eukita ze prozesu fisiko dauden hor barruan. Eta energia hori, nola neurtzen da? Energia. Zan dizut nola kalkulatzen den, zeren nik gehiago kalkuloak egiten ditut, orain erakutsiko duen bezala, baina egin dezakezuna da, saiatu adibidez, momentu magnetikoek badaukate norantza bat, saiatu zaitezke norantza hori pixkat aldatzen, eta segun ze resistentzia jartzen dizun aldaketa horrek, hori dago erlazionatuta daukan elkarrekintza horrekin. Rotatuz eta badaude horrelako trukoak. Funtzio potentzial bat bezala, ez da? Bakatu? Funtzio potentzial baten ere dutzen. Bai, energia potentziala eta gauza guztiek barruan daude, baina kasu komplexuak izaten dira, zeren hemen efektu asko daude jokoan, bai, momentu magnetikoak askotan elektroien espinekin daukate zerikusia, orduan nola interakzionatzen duen espinak espazio realeko egiturarekin ere zerikusia dauka. Bai. Ok, eskerrik asko. Zuri. Bueno, gerora ere galdetu dezakezue gehiago. Orduan, hemen geratuak ginen, eta hori, hitz egin nahiko nuke azkeneko 15 minututan prozesu fotovoltaikoei buruz, Fernandok aipatzen zituenak. Gu lanean ipili gara, ez prozesu normaletan, hau da, energia fotovoltaikoa ezagutzen da, badauzkagu eguzki plakak eta hortikan, gero eta energia gehiago ateratzeko gai gera. Hoiek oinarrituta daude prozesu fotoelektriko normalean, izatez Einsteinek lehengoz ulertu zuena. Baina badaude, hori izango litzateke kontribuzio ekarpen lineala, normalean handiena dana. Baina badaude prozesu batzuk, deitzen dira optika ez linealekoak, zeinak abantaiak eta gauza berri batzuk ekarritzaketen jokora. Eta gustatzen zait pentsatzea, alkimia antzeko zerbaitetan optika linealari buruz hitz egiten dugunean. Zeren material batek prozesu ez linealen bidez, egin dezakena da argia hartu, argiak uhin luzera badauka eta uhin luzera oszilatzen duen maiztasunarekin erlazionatuta dago, eta maiztasun jakin batekin sartzen den argia bihurtzen du beste zerbaitetan. Hau da, maiztasun bikoitzean oszilatzen duen argi mota ezberdin bat, edo baita ere lortu dezakezu korronte zuzen bat, zeina ez duzun bestera batean lortzen prozesu linealen bidez. Hori da, material ez lineal batek egin dezakena funtsean, eta alkimia datortzen aldatu dezakezu zure, jokatu dezakezu zure argiaren maiztasunekin eta propietatekin. Zertarako erabil daiteke hau? Bueno, justo erabiltzen ari naizena ez, zeren hau kolore gorria da, baina kolore berdeko laserrak balin badituzue, oso posiblea da prozesu hau erabiltzea da. Zeren barruan horrelako laserrek daukaten badute material bat, jak izena duena, eta sortzen du argi gorria, uhin luzera daukana, eta material ez lineal honen bidez pasatzen du argi berdea izatera, uhin luzera erdian, frekuentzia bikoitzean.
erabiltzen du ez linealtasun hau nahi duzun argi klasea lortzeko. Zen dirudienez bestela oso zaila da argi berde potente bat lortzea. Hau litzateke bigarren frekuentzia hori. Baina, esan bezala, posiblea da ere korronte zuzen bat sortzea, eta hori erlazionatuago dago argitik energia hartzearekin. Lehen esan dut, argia pixkat baldarra zela atomoak eta ikusteko, baina kasu honetan interesa argian daukagu, zeren argitik energia atera dezakegu prozesu fotovoltaikoetan. Gauza da, beste prozesu ez lineal hauek badauzkatela abantaila batzuk ohiko prozesu linealekin konparatuta. Bata da, ez daukagula interfazen beharrik plaka solar bat egiteko. Siliziozko plaka solarretan gaur egun erabiltzen direnetan, argiak elektroi bat kitzikatzen duenean, elektroiak ez daki nora jun, erabat esateko. Eta hortarako sartu behar dituzte interfazeak, PN junction deitzen diren interfaze fisiko batzuk, korronte zuzen hori nolabait garraiatzeko. Elektroiak jakin dezan noruntza jun. Material ez linealetan ikusi dugunez, korronte zuzena intrinsikoki eratu daiteke, eta orduan nahikoa da material homogeneo bat, askoz ere erresagoa teknologiaren ikuspuntutik edo ingenieritzan ikuspuntutik, ez duzu egon behar egiten horrelako interfazeak. Eta bestea da, interfazeak egote honek, ikuspuntu teorikotik, jartzen du efizientziarako, zatzuk zenbat energia xurgatu dezakezun argitikan, jartzen dio muga teoriko bat. Uste dut silizioko plaketan 130 edo horrelako zerbait dagoela. Prozesu ez linealetan, nola prozesu guztiz ezberdina diren, ez dago printzipioz muga hori. Gaur egun oraindik ez dugu aurkitu materialik zeinetan efizientzia kasu linealean baina altuagoa dan, baina ez dago muga teorikorik. Beraz, horrek bultzatzen gaitu bilaketa bat egitera. Gure duela 3-4 urte hasi genuen proiektu hontan, gure tresnak dira garapen teorikoa eta numerikoa, prozesu ez lineal hauek aztertzeko. Ez zen ekuazio bat bakarrik, bigarrena hemen jarri dut, baina ez du zertan ulertu behar. Hau agian fizikako ikaslentzako garapen teorikoan adibidez lan egiten dugu Fermiren urrezko erregelaren bersioak orden ez linealetan kalkulatzen, hau da, ekspresioak lortzen eta ulertzen, baina oso garrantzitsua da ere, gero horrelako ekspresioak sartu behar ditugu eta implementatu behar ditugu kodigo numerikoetan. Zer hornek ahalbidetuko digu gero kalkulo errealak egiten. Eta hori bide batez, ikerkuntzan, askotan, software askeko programa batzuetan implementatzen da, beste ikerlariekin batera egiten diren programetan. Izatez beko Banier Berri deritzon hau gure zentroko ikerbazke ikerlari batek darama, eta ez da euskalduna, bere izena Stepan Zirkin da, eta hala ere Banier Berri daukagu izena. Horrelako kodigoak erabiliz, nahi nizkizuen erakutsi simplemente pare bat adibidez zertan lan egiten dugun. Bata da, adibide hau da nanotuboena. Nanotuboak dira, hitzak esaten duen bezala, tubotxo batzuk, baina oso txikiak, eskala nanometrikoan, oso finak dira, eta argia oso efizienteki xurgatu dezakete. Orduan, badaude neurketa esperimental batzuk azken urtean edo egin direnak, eta guk, gure tresnekin, guk garatzen ditugun tresnekin, joan eta kalkulatu dezakegu zein dan kontribuzio ez linealen ekarpena. Hemen aztertzen dana. Puntu gorriak dira neurketak eta lerro beltzak dira gure kalkuloak argiaren polarizazioaren benpo, hori dira hemen azaltzen dana. San dezakezue adostasuna ez dela bat ere ona, baina izatez bada zentzu batean, zeren magnitude ordena, hau da, lortzen den korrontearen magnitude ordena, bat dator. Biak ordena berekoak dira, 10 bat nanoamperiokoak. Eta horrek ja da, esaten du, ekarpen ez linealen, oso posiblea dela, ekarpen ez linealak egotea neurtutako korronte handionen atzean. Zen, zuek pentsazazue, zuk neurketak egiten dituzunean,
korrontean neurtu dezakezu, oso zaila da tresna prestatzen eta dena, baina inork ez dizu esaten ze prozesu fisikok eragin sortu duten neurtzen ari zaren hori. Orduan, hortan teoria datorratzetik eta ekarpen ezberdinak kalkulatuz, esan dezakezu, hau prozesu ez linearetik dator. Zergatik ez dago guztizko adostasuna? 1000 arrazoi egon daitezke, azteko nanotubuen egitura esperimentalki ere ez dakite oso ondo, orduan guk egitura jakin bat hartu behar dugu, beraz horrek eduki dezake eragina. Baina askotan magnitude ordenean ados egotea ere emaitza on bada. Eta bukatzeko, esan nahi nuen, ez bakarrik, gure lana ez dela bakarrik esperimentalki neurtzen diren gauzak txekeatzea, baizik eta askotan proposatu dezakegu gauza berriak eta aldagai berriak aztertu zeinak ez diren oso erraxak esperimentalki neurtzeko. Adibidez, atomo ezberdinen inguruan dauden karga dentsitateak irudikatu ditzakegu, baita uin izaera erakusten duten Fermi erregelen inguruko transizioen arteko informazioa momentu espazioan, hau da ez espazio errelekoan, baina teoriaren ikuspuntutik askoz ere errexagoa den espazio batean irudikatzen. Eta honek askotan laguntzen du lan eksperimentala ere bultzatzen. Eta hau zen esateko neukan guztia, eskertu nahi ditut taldeko partaideak. Norbaitek gogoa balin baduka pixka gehiago jakiteko, hemen daukazue web horriko QR-a, eta eskerrik asko zuen arretagatik. Bueno, nik igual, ja pixka bat, galderatxo bat egingo dizut, ja, zuzenean. Hitz egin duzu, silizioaren efizientzia muga, 30-33 inguruan dagoela, esaten ari zara, hauek printzipioz ez daukatena mugarik, o ez luketela mugarik euki behar, hori oso garrantzitsua eta importantea da, baina argi dago hemen simetria oso kaskarra izan behar dutela materialak. Eta kasu honetan zenbotatako materialak begiratzen ari zarete, zentzuek aukera daukazute ordenagailuaren bidez material desberdinak. Zergatik eta ze norabidean jo duzuten? Galdera ona, Fernando. Bai, ez dut azaldu, baina efektu ez lineal, batez ere efektu kuadratikoak, argiaren eremu elektrikoan kuadratikoak diren efektuek, eskatzen dute, behar dute, materialak simetria jakin bat ez eukitzea. Eta honi deitzen zaio inbertsio simetria. Inbertsio simetria ulertu dezakegu, materialen barruan berdina izatea alde batera begiratu edo atzera begiratu. Ikuspegia hor ezberdina bada, adibidez gure lehen ikusi dugun kuboan bi atomo guztiak berdinak ziren, baina bi atomo ezberdin bagenitu, alde batera ikusiko genuke atomo bat, eta beste aldera ikusiko genuke beste atomo ezberdin bat. Eta horrek ahalbidetzen du, hor ematen dira efektu kuadratiko hauek, horrelako materialak. Besteak beste, galio arsenikoa, barium titanate, eta orain modan jarri diren Van der Waals materialak, eksperimentuetan oso ondo aztertu daitezkenak, eta are gehiago ere, oso modan jarri den Twisted Bilayer Graphene, dala grafeno monokapa batez, baina bi monokapa, eta gai dira gaur egun esperimentuetan hori rotatzeko, oso propietate deigarriak dauzka sistema horrek, eta besteak beste inbertsio simetriare puskatzen du. Beraz, prozesu ez lineal hauek ahalbidetzen dira horren bitartez. Horiek dira bilatzen ditugun materialak. Bai da,
lehen aipatu dezun simetria moduk hori materia guztientan gertatzen da edo adibidez materia exotikoetan Bose-Einstein kondensatu eta horrelako beste materia motetan desberdin jokatzen du argiak horko materia eta atomoekin? Bai, material, bueno, azteko eta behin, hau da limite ideala, ez da? Inongo materialak ez dauka periodizatete perfektu bat, beti ongo dira defektuak, beti ongo dira espurutasunak. Eta Bose-Einstein kondensatuetan, bueno, horiek, ez dira, bueno, temperatura bajoagotan ematen diren efektuak dira, baina printzipioz, era berean, printzipioa da, begiratzea material barruko simetria zein den. Gai bada zure materia, inbertsio simetria puskatzeko eta kondensazioa emateko, orduan posible izango dara bai. Beste galderaren bat? Venga, animatu. Bai, oso ondo. Bota bestela eta errepikatuko dut nik. Bueno, itxaron pixka bat, iritsiko gara. Badakit, ordu batetan autobusa daukazula zuetako asko, baina... Zentzan? Egin dituzuen esperimentuak nanotuboetan ze materialez osatuta daude? Osa, karbonozkoak dira? Ez, galdera ona. Karbonoko nanotuboak oso modan jarri ziren duela 10 bat urte, baina ez, esperimentu hau eginda dago inglesezko izena da, Transition Metal Dichalcogenide izena duten material batzutan, daude eginda, hori, transizio metal batzuez eta dichalcogenuro batzuez. Adibidez, tungsteno, uste dut material hau bera, dala tungsteno sulfuro bi. Gauza da, guk, bide batez, esperimentuak ez ditugu guk egin, guk saiatu gara esperimentuak nolabait azaltzen. Baina gauza da, gaur egun esperimentalek aurkitu dute arlo bat non askatasun handia daukaten zen horrelako Transition Metal Dichalcogenide hauek, gai dira oso erraz manipulatzeko eta kombinatzeko espezie ezberdinak bata bestearekin. Tungstenoa ordez sartu dezaketen molibdenoa eta ematen diete askatasun asko. Eta argia xurgatzeko oso aproposak dira, zeren erdieroleak dira, argia xurgatzen dute uin luzera apropos batean plaka solarretan erabiltzeko, orduan etorkizun asko daukaten materiala dira. Bai, juna zen, justo, urrengo galdera izan da, ea material guztiekin, nanotuboak beste material batekin eginda badauz, neurketak eta kalkuluak antzekoak izango ziren. Familiko materialak badira, esango nuke ez dala espero neurketak edo efektuaren magnitudea guztiz aldatzea. Izan daiteke bi faktore bat edo zerbait aldatu daiteke ziur, baina printzipioz materialaren propietateak antzekoak baldin badira ez litzateke asko aldatu behar. Eskerrik asko. Beste galderarik? Venga, azken bat, a ber. Eta ja, agurtzen dugu, izlaria oso ondo. Venga. Zeren apurka-apurka, oitzen hasi bazarete galderak egiten, urrengo izaldietarako. Zeren galderak egitea oso garrantzitsua da. Algo zenuke gehiago esplikatu ze simetria mota usten diren PN junctions, osea, nola esan ez dakit. Osea, ze simetria mota usten dira? Bai. Da, lehen aipatzen genuen inbertsio simetria hau. Gauza da, silizioak badauka inbertsio simetria hau, orduan, zentzu baten oso simetrikoa da silizioaren barnealdea. Orduan, elektroia kitzikatu dezakezu, argiaren bitartez, zuk hortik energia ateratzeko elektroia eraman behar duzu katoda, korronte bat behar duzu. Eta hortarako elektroia nolabait jakin behar du noruntza dago katodoa. Eta hori, materiala oso simetrikoa bada, ez dauka arrazoirik ezkerrera edo eskubira juteko, eta nolabait galtzen da. Azten da ostiratzen eta errelajatzen da katodora iritsi aurretik, beraz ez duzu metatzen. Materialak ez daukanean horren beste simetria, hau da, badaudenean norabide batzuk material barruan bereziak direnak,
horrek egiten dizu, laguntzen dizu barreiatzen elektroi hori. Hori da, interfaze hauek konstrukzioz egiten dutena. Interfaze hau sartzen duzunean, jada, puskatzen duzu inbertsio simetria, ez da berdina oneraka begiratu edo oneraka begiratu, eta horrek nola baita eratzen du, laguntzen dio elektroiari mugitzen. Baina, teknologiaren ikuspuntutikan, egin bazenezake, prozesua eraman balin bazenezake, hau olako gauzak egin gabe, hobeto litzateke, material homogeneo batean. Eta homogeneo, material homogeneo, goikoa adibidez, dopagenekin eta semikonduktorekin egiten dira. Baina homogeneo materialak, ze simetria mota hausten da horrelako propietatea izateko? Litzateke, precisamente hori, inbertsio simetria. Badago era bat definitzeko hori, nola zer dan simetria hau, eta hori, funtsean da, norabide bat eta kontrakoa berdinak ez izatea. Hau da, alde batera begiratu edo bestera begiratu, berdinak ez izatea. Eta hau ulertu dezakezu, alde batera begiratzen badu danean atomo mota bat badago, eta beste batera begiratzen dudanean beste atomo mota bat, hor ja bi norabideak ez dira berdinak. Eta horrela, hasten da simetria opuskatzen. Bale. Orduan material komplexuekin egiten da, ez da? Batzutan komplexuago, bai. Simpleenak normalean inbertsio simetria mantentzen dute, bai. Eta ezin da, edo badago material bat simetria hauek hausten dituena propioki? Bai, asko. Badaude batzuk, aipatu dudanez, hori galio arsenuroa, da, lehen erakutsi dudan egituraren oso antzeko bat, kuboan, baina bi atomoak berdinak izan ordez, ez berdinak izan da, galioa eta arsenikoa. Eta horrek puskatzen du inbertsio simetria. Eskerrik asko. Eskerrik asko guztioi etortzeagatik eta txalo bat eman beharko dugu izlari. Eskerrik asko.